Arratsaldeon ikusle ongi etorri bertan berri albistegira. Gaur maiatzak 24, asteartea da, eta hauexek dira gaurko egunak utzi dizkigun lerroburu nagusiak. Elkarretaratzea egin dute Barañainen azken egunetako sexu erasoa salatzeko. Eta festetan zer, ezetza beti da ezetz, jaietan errespetuz bizi gara kanpaina jarri dute martxan. Sanferminetan emakumeentzat seguruak ez diren tokiak identifikatzeko lansaioak egingo ditu Iruñeko udalak. Entzierroko arau haustleak identifikatzeko esfortzu handiago eginen du Iruñeko udaltzaingoak. Aurrera jarraitzen dute itsaso dei gaztelu proiektuarekin herritarren borondateari kasurik egin gabe. Esako istiluengatik auzipetutako 8 ukatu dute Guardia Zibilari eraso egin izana. Euskarazko aurre eskolak bermatzeko eskatu diote udalari kaltetutako familiek. Elena Taberna zinegileak Akantilado pelikula aurkeztu du gaur goizean. Astearte honetako albistekin hasteko Barañainen elkarretaratzea egin dute azken eraso sexista salatu asmoz. Udalak ere eraso sexista hauek gaitzetsi ditu eta bat egin du elkarretaratzearekin. Erasotua izan den 23 urteko emakumeak erredura larriak ditu, ustez bere bikotekideak irakiten zegoen olioa bota ondoren. Agin elkarte feministak deituta, hainbat eta hainbat lagun elkartu ziren atzo arratsaldeko 7 Barañainen azken egunetan herrian pairatu dituzten indarkeria sexistako erasoak salatzeko. Azkenekoa aurreko astean gertatu zen, emakume batek erredura larria jasan zituen, ustez bikotekideak irakiten zegoen olioa bota ostean. Barañaingo udalak bat egin du elkarretaratzearekin eta errefuxiatu egin du edozein eraso mota, biolentzia eta jarrera sexista. Era berean konpromisoa agertu du horren kontra eta salatzeko lan guztien alde lan egiteko. Datozen egunetan adierazpen bat aurkeztuko dute udalean. Eta gai berdinarekin jarraituz, Nafarroako edozein herriko festetan sexu erasoak saihesteko kanpaina jarri dute martxan. Nafarroako Berdintasun Institutuak, udalek eta ostalariek bat egin dute egitasmo honekin. Jaietan ere ezetza beti ezetz. Herrietako festetan emakumeek pairatzen dituzten sexu erasoak eta jazarpena saihesteko xedez eta jaietan zer izeneko kanpaina aurkeztu du Nafarroako Berdintasunerako Institutuak. Izan ere, azken egunetako albisteek eta estatistikek agerian uzten dutenez, festak inpunitate esparru bihurtu dira erasotzaileentzat. Iaz 21 salaketa jarri zituzten, Nafarroan udako hilabeteetan bakarrik biktima gehienak gainera 14 eta 30 urte bitarteko emakume gazteak izan dira. Ana Oio, Nafarroako gobernu bozeramaileak eta Mertxe Leranoz, Berdintasunerako Institutuko zuzendari kudeatzaileak aurkeztu zuten egitasmoa atzo. Bien irudiko desoreka sozialaren sintoma da indarkeria matxista. Beraz, ezinbestekotzat jo dute berdintasunean sakontza indarkeriari lotutako jokabideak desagertzeko tenorean. Sexu erasoen aurka gaitzespena adierazteko eta ekintzara pasatzeko deia egin du Oiok ere. Kanpainarekin bat egin duten udalerri eta instituzioek nahi eran zabaldu ahal izanen dute mezua, horretarako propio diseinatutako afixa jai egitarau egutegi nahi iragarkien bidez. Iaz 111 udal eta kontzejuk bat egin zuten kanpainarekin, aurten ostalarien implikazioa lortzen ere saiatuko dira antolatzaileak eta 2000 itsasgarri banatuko dituzte tabernetan. Eta Iruñean emakumeentzat seguruak ez diren tokiak identifikatuko dituzte. Horretarako emakume ezberdinekin lantaldeak osatuko dituzte eta Sanferminetan arriskutsuak izan daitezken tokiak ere kontuan hartuko dituzte. Iruñeko udalak Sanferminetan emakumeentzat arriskutsuak diren tokiak identifikatu nahi ditu eta horretarako ekainean 2 lansaio eginen ditu festetan beren burua arriskupean ikusi duten emakumeekin. Sanferminak berdintasunean taldeak bultzatutako ekimenaren helburua jaietan eraso sexistarik ez egotea da. Eraso sexistarik gabeko hiri batean emakumezkoek berdintasunean eta askatasunean goza detzaten festaz, azpimarratu du udalak ohar batean.
Prebentzioa eta sentsibilizazio kanpaina desberdinak egin ditu Iruñeko udalak, baita eraso sexistak salatzeko eta biktimei laguntzeko baliabideak jakinarazteko informazio zabaldu ere. Lansaioak hurrengo ekainaren 2 eta 7 egingo dituzte Kondestable jauregian, eta bertan adin guztietako emakumezkoek parte hartu ahal izanen dute, izen ematea doakoa izanen da. Asmoa da soslai ezberdinetako emakumeekin Iruñeko toki arriskutsuak identifikatzea, parte hartzaile bakoitzak segurtasun falta sentitu duen lekua zein den esanda eta bere testigantza eman da. Jailgune guztiak zehazki eta Iruña bera oro har emakumeentzat toki segurua izatea da helburu. Eta Sanferminekin lotutako albistea orain, entzierroko araua urratzen dutenei zigorrak jartzen ahaleginduko dira udaltzainak. Artzaina, korrikalariak, osasunbideko ordezkariak, peinetako kideak, orotara 35 pertsona batu ziren atzo, Iruñeko udalak deituriko entzierroko mahaian. Helburua, ibilbidea, arauak eta hainbat gauza gehiago zehaztea, are zehatzago entzierroko ordenantza gaurkotzea. Horren karietara zenbait berrikuntza iragarri dituzte, bide horretatik udaltzainek esfortzu handiagoa eginen dute, egunero entzierroko imaginak ikusi, arau urratzaileak identifikatu eta salaketa jartzeko. Bestalde, osasunbideak, diak, gurutze gorriak eta gobernuko erakundeek elkarrena bultzatuko dute eta koordinazioa ahalbidetu. Azpiegiturei dagokionez, esitura ahalik eta finen egon dadin, zurginak egonen dira udaltzainekin batera entzierroa izan bitartean. Mahaiak lanean jarraituko du aurrerantzean ere entzierroaren inguruko askotariko arloak beran lantzeko xedez. Aurrera jarraituko dugu albisteekin. Autopista elektrikorik ez plataformak gaur goizean prentsa agerraldia egin du Dei Gaztelu eta itsaso artean jarri nahi duen autopista elektrikoa errefusatzeko. 5 urte pasatu dira dagoeneko itsaso Dei Gaztelu Tafaia Goi-Tentsioko linearen proiektua udaletara iritsi zela. Guztira 127 kilometroko autopista elektrikoa izango den proiektua hain zuzen ere. Proiektu hau aurrera aterako balitz, Nafarroako 27 herri eta Gipuzkoako 6 herri, paisai eta bizikalitatea erabat aldatuko lukela adierazi dute gaur goizen egindako prentsa agerraldian. Naiz eta proiektuak kaltetutako herri gehienera mozioak onartu, proiektuak aurrera jarraitzen duela salatu dute autopista elektrikorik ez plataformako kideek. Mozioak oposizioa berresteaz eta proiektua atzera botatzeaz eskatzeaz gain, Nafarroako gobernuari, Eusko Jaurlaritzari eta Gipuzkoako Foru Aldundiari proiektuaren aurka agertzeko eskatu zieten, baina ez dutela inolako erantzunik izan nabarmendu dute plataformako kideek. Zentzu honetan proiektu honen aurka mobilizatzeko deia egin dute, herriaren borondatea errespetatuz. Egunon, eskerrik asko etortzeagatik. Gure udaletan herritarren iritzi orokorra ikusita eta jendartearen sensibilitate orokorra ikusita proiektu honen kontra dagoela, mozio bat onartu dugu hainbat udaletan. Eta mozioa pasako zaizue bai euskaraz eta bai erderaz osorik, nik orain irakurriko dut bakarrik azkeneko zatia eta mami gehiena duena delakoz. Beraz, hemen sinatzen dugun edo aurkezten dugun mozio hau, udalok sinatzen dugunak, honela dio, proiektu honen kontra gaude, pasatzen duen lurraldeen hornikuntzan inolako justifikaziorik ez duenez. Eta Nafarroko eta Gipuzkoako lurralde zabal bati oso era negatiboan eragingo diolakoan, eta paisaian, ingurumenean, herriaren osasunean, ekoizpen azpiegituretan edo lehen sektorean izan ditzakeen eraginagatik kontra gaude eta udalok 3 puntu onartu ditugu. Lehenengoa, Gipuzkoako itsasoko azpiestazioa eta Nafarroako Castejon Muruarte linearekin Tafaia parean lotu nahi dituen 200 kilobatioko Goi-Tentsioko linearen proiektuari erabateko desadostasuna adieraztea. Bigarrena, energia elektrikoko 2015-2020 garraio sarearen garapen planean sartzeari erabateko desadostasuna adieraztea eta aldi berean esatea aipatutako Goi-Tentsioko lineak ez duela kolektiboaren interesa sortzeko justifikaziorik. Eta hirugarrena, Nafarroko gobernua eta parlamentuari eta ingurumen eta nekazaritza eta itsas ministerioari aipatutako proiektuari ezezkoa eman diezaioten eskatzea
interes orokorreko klabeak diren eremuetako paisaian, ekonomian eta ingurumenean onargarriak ez diren ondorioak izan ditzakeelako. Eta puntu horiek onartu ditugu honako udalok. Tafalla, Larraga, Allo, Dikastelu, Morentin, Aberin Muniain, Oteiza, Bilatu Arta, Zirauki, Maineru, Artazu, Gares, Oltza, Iza, Arakil, Iraineta, Uarte Arakil, Arruazu, Lakuntza, Arbizu, Etxarri Aranatz, Bakaiku, Iturmendi, Urdiain, Zegama, Segura, Zerain, Mutiloa, Gabiria, Mendigorria eta Artasona. Eta orain xehetasun batzuk eta balorazio batzuk egiteko hitza pasako diot Iñaki Ugalderi, Mutiloako alkateari. Nik ere baita, etorri zareten guztioi. Eta ni pixka bat Gipuzkoari edo Goierri ari dagokion kasu edo kontatuko de kasuistika, ezta. Goierriren kasuan ere eta Gipuzkoaren kasuan azkenean udaletan aurkeztu dira mozioak, mozioiek beste behin ere berretsi egin dira eta onartu egin dira berriz ere udaletan. Proiektuaren aurka gaudelako, ez digulako inolako justifikaziorik ikusten gure proiektu honi. Horrekin batera esan, eta mozioak eskaera bat zeon, eta Gipuzkoari dagokionez eskatu baita ere Eusko Jaurlaritzari, Erkidegoko Eusko Jaurlaritzari eta Gipuzkoako Foru Aldundiari, proiektuaren aurka beraien postura adierazteko, ezta. Beraiekin hainbat harreman izan ditugu, Jaurlaritzarekin hain zuzen ere, eta Jaurlaritzan bere egunean joan ginenean proiektuenen kontra adieraziz, eta beraien iritzia zein zen ezagutzera, hitz egin ziguten baita, ez proiektua onartzea, baizik eta gaur egun dagoen linea repotentziatu egin behar zela, ezta. Guk jarraitzen dugu horretan, eta borrokan jarraitzeko pres gaude, lehen esan dudan bezala, justifikaziorik ez digula ikusteko. Baina Jaurlaritzari eta Aldundiari eskatu nahi diguna da, beraik hitza hartu dezatela eta berain iritzia adierazi dezatela. Eta bertze kontu bat, Esako urtegi handitzearen aurka izandako istiluengatik auzipetutako 8 pertsonek ukatu dute Guardia Zibilei eraso egin izana. Esako urtegi handitzaren aurka egindako protesta batean, hainbat Guardia Zibili erasotzea egotzita auzipetutako 8 pertsonek ukatu egin dituzte akusazioak eta euren buruak defendatu zituztela argudiatu dute. Protesta 2012ko urriaren 10ean egin zuten, Artiedako, hau da Zaragozako errepide batean. Egun horretan 100 pertsona inguruk elkarretaratzea egin zuten, Esako urtegi handitzeko Aragoiko herri horretan egingo zituzten desjabetzeak salatzeko. Atzo, epaiketa hasi zuten Zaragozako epaitegietan, eta akusatuek deklaratu zuten Guardia Zibilak ez ziela ohartarazi errepidea hustuko zuela. Horregatik, agenteak oldartu zirenean, auzipetuek esan zuten euren buruak defendatu zituztela senez kolpeak gelditzeko. Fiskalak 2 eta 6 urte arteko espetxe zigorrak eta 22.000 euroko kalte-ordainak eskatu ditu auzipetuen aurka, agintarien kontra atentatu egitea, lesioak eragitea eta desordena publikoak leporatuta. Ministerio Publikoaren esanetan, Guardia Zibilek 3 ohartarazi zuten errepide hustuko zutela, akusatuek kolpeak eman zizkietela eta bati arma lapurtzen saiatu zirela. Defentsek baina ukatu egin dituzte akusazioak eta auzipetuak elkarretaratzea egiteko eskubide konstituzionala egikaritzen ari zirela esan zuten. Gainera, manifestariei erasotzea egotzi diete agenteei. 8 auzipetuek Nafarroako Parlamentuaren babesa izan dute. Epaiketaren hasiera dela eta Nafarroako Parlamentuko bozeramaileen batzordeak adierazpen bat onartu du protesta baketsua egiteko eskubidea aldarrikatzeko. Nafarroako gobernua sostengatzen duten 4 alderdiek, hau da, Geroa Baik, EH Bilduk, Ahal Duguk eta Ezkerrak onartu dute ebazpena. UPNek eta PPNek aurka bozkatu dute, eta PSNek adierazpenaren 3 puntuetako lehena baino ez du babestu. Beste bien bozketan abstenitu eginda. Testuaren lehen puntuan, ganberak desadostasunak izateko eta protesta baketsuak egiteko eskubide aldarrikatu du, funtsizkoa baita gizarte demokratikoa eta anitza eraikitzeko.
Bigarrenean, Guardia Zibilaren jokaera bortitza izan zela deitoratu dute, eta hirugarrenean, elkartasun adierazi diete inputatuei eta horiek absolbitzea eskatu dute. Euskarazko aurreskolak bermatzeko eskatu diote udalari kaltetutako familiek. Aurreskolen eskaintza desorekatua eta ulergaitza dela salatu dute. Iruñeko udalari 4 eskaera zehatz egin dizkiote. Seme-alabak euskaraz hezteko hizkuntza eskubidea bermatu dezala, berdintasun irizpideak eta kontziliaziokoak aintzat hartzeko, bizitokitik gertu dauden zentroak eskainiz, plaza kopurua emendatzeko eta aurrematrikulazioan egindako eskaintzari hel diezaiola. Egunero 10 kilometro egin dituzte euskaldunen senideek euskaldundu daitezen eta beraz, orain bi zentroen hizkuntza aldaketan udalak atzera egin ezin duela deritzot. Euskarazko aurreskolen kontrako helegitea aurkeztu dutenen egoera ere hartu dute hizpide, helegitea jarri duten gurasoen ezinegona ulertzen dutela adierazi dute, baina ez dute uste helegite bat jartzea dela biderik hoberena. Hala elkartasuna aitatu dute, bestelako bide batzuk jorratzeko asmotan guztien artean, enpatia eta elkartasun minimo bat izatea da biderik egokiena kaltetutako familien ustez. Iruñeko aurren eskubideaz ari direla azpimarratu dute prentsa oharrean, eta 0-3 urteko tartean ere hezkuntza duin bat eskatzen dutela gaineratu dute hizkuntza eskubideak barne. Eta albisteekin bukatzeko, Elena Taberna zinegile Altsasuarraren Akantilado pelikularen aurkezpena egin dute gaur goizean Iruñan. Hurrengo ekainaren 3 estreinatuko dute Akantilado pelikula. Elena Taberna zinegile nafarraren azken lanaren proiekzioa eta honen inguruko prentsa agerraldia eskaini dute gaur eguerdian Iruñan. Aurkezpenean izan dira pelikularen zuzendaria bera, hau da Elena Taberna eta Maiken Beitia aktorea. Elena Tabernaren azken lana, Akantilado, hurrengo ekainaren 3 estreinatuko da. Daniel Grao, Goya Toledo, Juana Acosta, Ingrid García Johnson eta Jon Kortajarena dira azken film honetako protagonistak. Lamia Produccionesek ekoitzetako lana eta Televisión Española, Euskal Telebista, Movistar Plus, Euskaltel eta Nafarroako gobernuaren partaidetzarekin Alpha Picturesek zabalduko du. Tabernak irakaskuntzan hainbat urte eman ondoren ikus-entzunezkoekin 1986an hasi zen lanean Nafarroako gobernuak teknologia berrien koordinatzaile izendatu zuenean. Elenak egindako film nabarmenen artean, Joies, Berri ona eta Nagore daude, naiz eta hainbat film laburre egin dituen. Akantilado, Elena Tabernaren filme berria, hurrengo ekainaren 3 zine aretoetan estreinatuko da. Filmea, Goya Toledo, Juana Acosta, Daniel Grao eta Jon Kortajarena dauka aktorez. Eta Gipuzkoa, Iruñan eta Bizkaian grabatu da, parte bat eta beste parte bat Canarias irleetan. Filmea sekta bati buruz doa, neska gazte bat sekta batean sartzen da, eta bere anaia Bilbotik Canariesetara joaten da beraren bila. Thriller gisako edo misterio gisako filme bat da, eta uste dut publikoaren gustokoa izango dela. Hurrengo ikainaren 3 zine aretoetan ikusiko duzute. Eta hauxe izan da dena gaurkoz, mila esker zuen erratagatik eta astearte onuna izan. Orain nazioarteko albisten berri izanen duzue, beti bezala mundura begiran. Eta horren ondotik, eguraldiaren iragarpena. Apertzerik ez, bihar arte.
Zerua tarteka hodeitsu agertuko da Iruin herrian goizean erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak nagusituz. Egunaren bigarren zatian bero hodeiak garatuko dira eta noizbehinka zaparrada txikiak bota ditzake. Hego osagaiko haizea nagusituko da eta temperatura maksimoak nabarmen igoko dira 23 graduak harrapatuz gaurkoan. Baztanen ere egun hodeitsua tarteka, erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak nagusituko dira goizean zehar eta egunaren bigarren zatian bero hodeiak gara daitezke eta noizbehinka zaparrada txikiak utzi. Hego osagaiko haizea ibiliko da tarteka bolada gogorragoekin eta temperatura maksimoak asko igoko dira 23 graduetaraino gaurko egunean. Nafarroari begiratuz, hego haizeak giroa goxatzea lortuko du, termometroek gora egingo dute zonalde guztietan 25 graduetara iritsiz Erribera aldean, zeruan erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak ikusiko ditugu eta zenbait momentutan urdingune ederrak gailenduko dira eta beste une batzuetan zerua estari xamar ikusiko dugu. Arratsalde partean baliteke zaparrada txiki batzuk botatzea eta ekaitz isolaturen bat ere. Biharko eguraldi atsegina espero da eta temperatura oso antzekoak. Toki batzuetan tuteran esaterako 26 graduetara igo daitezke eta Lizarran adibidez gradutxo bat jaitsiko dira maximak, baina orokorrean mantendu egingo dira temperaturak. Haizea hegotik ibiliko da, nahiko leun, baina eguerdi parterako iparra sartuko da. Hodeiak eta urdingune ederrak tartekatuko dira berriz ere eta eguzki tarte goxoak gailenduko dira une askotan. Eta etzirako temperaturak koska pare bat gora egingo du, eguneko altuenak 26 gradura gerturatuko dira ia lurralde osoan, Isaban 20ra igotzen diren bitartean, eta egun hauetan gertatzen ari den bezala, hodeiguneak eta urdingune ederrak tartekatuko dira. Arratsaldean zertxo bait ezegonkortu daiteke, bero hodeiak garatuko baitira eta honek zaparrada batzuk utz ditzakeelako. Iruñan La Cabaña desguazeak berme osoko eta konfidantzazko ordezko piezen salmenta. Behar dituzun pieza guztiak aurkituko dituzun. Ibilgailu bilketa zerbitzua eskaintzen dugu. Profesional eta langiletara autoen piezak debalde eramaten ditugu. La Cabaña desguazean istripu izandako ibilgailuen tasazio altuena eskaintzen dugu. Profesional eta partikularrentzat arreta personalizatua. Informa zaite 948-303-303 telefono zenbakian. Lacturale. Lacturale. Ekoizpen integratuko lehenengo esnea, kategoria gorena. Zaporearengatik maila internazionalean saritua. Benetako esnea, elez idazten da. Lacturale. Orain Lacturale laktosagabe ere. Gipuzkoako Tolosaldean, Leaburu herrian, inguru aldapatsu bezain politean kokatua dago Mahala baserria. Bertan ekoiztu eta elaboratzen dira hainbat esneki eta txerriki, hasi gazta eta jogurretatik eta txorizo eta urdaiazpiko onduetaraino. Baserritik bezeroaren ganaino zuzenean iristen dira produktuak, modu naturalean eginak dira. Beraz benetan, produktu osasuntsuak konsumitzeko aukera ematen du Mahalak. Eta goxo-goxoa gainera, Jan Baserritik. Gure lurreko larre gozotik, nator zuzenean, zuretzat esneki bihurturik modu naturalenean. Gorritxo sistemas de descanson atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki eta erlaxatu baterako behar dituzun produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu zure atsedena arduratzen, horretarako kalitate handiko eta punta-puntako markak jartzen ditugu gure bezeroen eskura. Gau eta egunerako deskanso sistemetan espezializatua gaude, sofak, besaulkiak, koltsoiak, somierrak, oheak, etxerako osagarriak. Hurbildu zaite Iruñan daukagun edozein dendatara eta arreta personalizatua jasoko duzu, etor zaite. Gorritxo atsedenean aditua gara.